nik uste dut Nagorek azaldu duela motivazioa, ordenantzaren motivazioa, baina, pixkat errepaso bat egin nahi dut, batez ere, zergatik modifikatzen den denok ulertzeko, batez ere, pandemiak aldatu ditu kontsumo ohiturak, eta, ordenantzaren helburua da, ohitura horietan moldatzea, eta aldi berean bizi lagunen elkarbizitza sustatzea. Proposamenak 11 artikulu aldatzen ditu, eta, aipatu duen baita ere bezala Nagore, dagoela baita ere jasota, landu dela baita ere ostarirekin, dela Errenteriako ostalarien elkartea, eta baita ere Aholku Kontseiluaren berri eman du. Prozesuaz sartzen, proceso de tramitación, el contenido de la propuesta efectivamente fue explicado en la Comisión Informativa de Territorio de julio, previamente a iniciar una fase de preexposición del documento. Durante la exposición se ha recibido una sugerencia de una persona particular, la cual ha sido considerada y se ha conformado un texto que ha sido el entregado en forma y plazos en la Comisión Informativa de septiembre. Si se aprueba la propuesta de modificación puntual, se abrirá efectivamente una fase de exposición pública, donde todas y todos se podrán continuar haciendo aportaciones y sugerencias, y yo creo que resta decir que si se presenta alguna propuesta o sugerencia, desde luego que la consideraremos gustosamente, como lo hemos hecho hasta ahora. Nik uste dut garrantzitsua dela jakitea esposizio publikoa da, hemen ez da zer bukatzen, dena den dokumentuak bidali eta ez bidaltzearen kontuarekin dokumentazioa sarean daukagu denok eskuragarri. Nik uste dut hori garrantzitsua dela beste gauza bada, momentu batean zinegotziak zer esan duen batzordean, eta behar bada esandakoa ez du egin, baina dokumentazioa beti dago eskuragarri guztiontzako. Bai, korreak bidaltzea zarago esan nahi dut. Hau esan da, bozkatzera pasatuko gara, aldeko bozkak, 18 aldeko bozka, kontrako bozkak, abstentzioak, 3 abstentzio. Beraz, onartuta geratzen da eta bere bidea jarraituko du modifikazioak. 6. ere ordenantza baten modifikazioa da, kasu honetan bizitegietarako hiri lurzoruko eremu finkatu jakin batzuetan kokatutako lokalen erabilera, 3. sektoretik bizitegietarakoa aldatzeko jarduerak arautzen dituen udal ordenantzaren 7. aldaketaren hasierako onespena. Kasu honetan ere, onartzeko organoa udalbatzarra aurretikan lurralde batzorde informatzailaren diktamenarekin. Udalbatzak 6. aldaketa 2017ko maiatzaren 30-ean onartu zuen eta berrikuspena behin betiko onartzea erabaki zuen. Ordenantzaren indarraldia 3 urtekoa izan zen eta luzatu egin zen. Luzapen horren indarraldia 2022ko urriaren 17an amaitzen da eta adierazten zen une horretan udalak udalerriko etxebizitzaren arazoarekin zerikusia duten inguruabarrak berrikusi beharko zituzkela eta lokalen erabilera aldaketen esperientzia baloratu ondoren aldaketa indarrean dagoen ala ez erabakiko zuela. Era berean adierazten zen aginduzko azterlan bat egin ondoren lehenengo eraskinean sartu beharreko eremu berriak ezarri ahal izango zirela, baita beste batzuk aztertu ere egoki iritziz gero. Araudi honen onespena araudi planean aurreikusia dago kasu honetan ere, udal arkitektoak ordenantza honen 7. aldaketaren testua izapidetzaren aldeko txostena eman du, saileko aholkulari juridikoak ere aldeko txosten juridikoa egin du eta idazkaria ere berari atxikitu zaio. Era berean, 29/2015 legearen 153. artikuluan ezarritako prozedura jarraitu da, hau da, izapide horietan, ez da inolako iradokizunik eta alegaziorik aurkeztu. Hori guztia ikusita, lurraldeko batzorde informatzailean diktaminatu ondoren, proposatzen zaio udalbatzarrari, lehenengoa, hasierako onespena ematea, bizitegirako hiri lurzoruko zenbait eremu finkatuetan kokatutako lokalen erabilera, 3. sektoretik bizitegirakora, aldatzeko jarduerak arautzen dituen udal ordenantzaren 7. aldaketari, espedientean jasotakoari hasierako onarpena ematea, 2. interesdunei 30 laneguneko epean jende aurrean jarri eta entzunaldian jartzea, gaon iragarki olean eta udalaren webgunean argitaratuz, epe horretan erreklamaziorik edo iradokizien aurkeztu ahal ditzaten. 3. udaleko berdintasuna eta euskara azpi sailei
txostena eskatzea, laugarrena aipatutako ordenantzaren aplikazioa etetea, gehienez ere urtebeteko epean, aldaketa honetan erabilera aldatzeko aukeratik kanpo geratu diren higiezinei dagokienez, ariketa ordenantzaren aldaketa berrikusketa hau behin betiko onartu arte. Ordenantzaren aplikazioan etendura horrek ez du eraginik izango erabaki hau hartu aurretik hasitako espedienteetan. Eta bosgarrena, jendaurreko erakustaldian eta entzunaldian erreklamaziorik edota iradokizunik aurkezten ez bada, hasierako onespenaren erabakia behin betikoa izango da. Eskerrik asko Nagore. Honen inguruan interbentziorik, bai. En este punto nos vamos a abstener y precisamente por lo mismo que ha planteado el Partido Nacionalista Vasco. Estamos cansados de venir diciendo en las diferentes comisiones, y no de ahora, sino desde hace mucho tiempo, que nos gusta participar, nos gusta aportar y poner encima de la mesa cuantas cuestiones podamos entender que puede ser mejorable. Otra cosa es que luego el equipo de gobierno decida o no decida cuál de ellas le puede interesar. Como esto no se está dando, y sin ir más lejos, en las últimas comisiones volví a hacer dicha intervención, pues esa va a ser nuestra postura hasta que no cambie todo esto. Eskerrik asko. Bueno, batez ere, motivazioa azaldu nahi zuet pixkat, zergatik modifikatzen dago, ikustu baitaren agore egin dula, baina, batez ere jarraitzen albidetzen ez bizitzak egitea juetan, baina, txertatzen da aldaketa honekin, zehaztapen tekniko aparte, beste dira, Errenteriako Perkoan, Plan Espezial de Rehabilitación Komerzial agertzen diren gune komertzialak eta APOaren partaidetzaren prozesua identifikatu diren auzo bihotzak babesten dira. Eta, esango dut, lehen esan dudan bezala, gu jarraitzen dugu baita ere prest jasotzeko ekarpenak edo sugerentziak ideakoizunak, eta, baita ere gu prest gaudela kontuan hartzeko. Bozkatu egingo dugu aldeko bozkak. 12 aldeko bozka, kontrakoak ulertzen dut ez daudela, abstentzioak 9 abstentzio, barkatu. Onartuta geratzen da, hasierako onespena, eta esan bezala, orain esposizio publikora pasatzen da, eta tartean egongo dira ere proposamenak jasotzeko aukerak. Galde erantzunetan, punturik? Honekin amaitutzat ematen dugu, eskerrik asko, eta ondo izan.